eskerrik asko, hemen etortzeatik. Antaia tesit dauzko dira, Andramesen hasi dira, 2002 Andramesek. Eta bakizute eskuekin autori dago Andramesen hasi egin batia, txupinazo behar bat. Hore hori, aurten, proposako nire esku izan dagoen gizon honi, Luis Izpizui. Zeratiken, bakizute zeratiken. Hainbeste lan on egiten edala, askoetik problema dira, Karritas dela, San Jose Doitzan eta abar. Lan hau dueteko, denpori berezetea, eta denporiatan berezetea askotan, holako auzolanetako, familizek izketa garen dute, familiko plan batzuk ezin beteta, baina hortan familia oso nahi zen dut, eta behar gatzasun webua beteta izen da. Beteta izen da, gehizena gainean, aldeno egin dauken, ere Andrea Maikarnotek, eta horretik irustezak gaur Luisek merezitzeko omenaldi zure dugu zela, omenaldi hortan pusketa muti batea, tokatzen zakola bere familizei eta batiz bat bere Andrei. Zorionak bikote lehon da izuela, zei indarrak ematen zuten biletik gure jaintu. Lan edutan aurra, guretik eskertzo dugu dela. Txalo, bakarrik ez ditzaiela esaten izango, eta bere taldi asko nontzuz eta izbatzu izatea. Nik txuletik dut, ez da erbizek izio zela. Horrela. Eguerdio guzti hori. Aprobetxan nahi dut une hau, lehen goz, Odobe maile eta janari bankuko kide naizenez, eskertu benetan zuen borondatea. Diru laguntza baroak, erabiltzen ditugun aretoak kulturan badira, garraioa behar dugunen beti prest. Baliobide hauek gabe ezinezkoa izango litzaiguken gure ekimenak aurrera eramatea. Eskertu, nola ez? Jarko errekonozimentu hau. Neri eman didazue eta pozik hartu dugu familia. Baina zorionez, herri honetan jende asko dago, bestearen alde zerbait egiten duen. Horregaitik, beraiekin konpartitu nahi dute. Batez ere, bizkarrez bizkar, ia egunero, bide lagun ditudan lagunekin. Oroimendu, gaur gure plazan gustora egongo bai, baina arrazoi desberdinegatik ezingo dutenekin. Eta azkenik, sarritan ezan izen dut, ekimen hauek asko ematen didatela. Nik personalki irabazi egin dudala. Baina irabazleak hurbil izaten koidu dantzalea. Eta nire kasu honetan horrela da. Garai baten, seme alabak hasi, ezi eta jolasteko denbora gutxi hartu nuan. Eta nire emazteak oraindik sarritan egon behar izaten du nire zain. Beraien sakrifiziorik gabe, ezingo nuan voluntario lan egin. Baina gaur, lotza alde batera utzita, nahiko nuke, nik orain sentitzen dudan poza eta arrotasun puntua beraiek ere izatea. Eskerrik asko dugu.